6 kontinente. 7.000 milioi pertsona baino gehiago munduan, eta guk sekretu bat ezagutzeko aukera izan dugu. Txabarriko Andramariren ermitaren sekretua. Misterio hau ezagutu genuenean, munduari historia hau jakinaraztea erabaki genuen. Aurten ondare kulturalaren Europako urtea dela aprobetxatuz. Somorrostro irakasguneko ikasleak gara eta pertsonalki ezagutu dugun historia hau kontatuko dizuegu. Ermita hau Txabarrin dago, Galdameseko auzo txiki batean. Inork ez daki zehazki noiz eraiki zen, ezta nork eraiki zuen ere. Ermita honen erretaula, 1691 urtearen inguruan sortutako artelan anonimoa da. Bere tamaina daigarria da, ermita batean izateko oso handia baita, eta ermitaren arkitekturari guztiz egokitzen zaio. Estiloari dagokionez, barroko txurrigerezko elementu klasikoak eta naturalak nabarmentzen dira, hostoak, fruituak eta abar, eta sagrarioaren atean eukaristia pelikanoa ikus dezakegu. Ezkerraldean Santa Ana Hirukoitza ikusten dugu. Irudi hori 14. mendekoa da eta begi bistakoa da burua aldatu zaiola. Orain daukana 16. mendekoa dela uste da. Erdiko irudia jasokundea da. Jasokundearen atzealdean beirate bat dago, eraikuntzari eta irudiari argia helaraziz, gardentasun efektua sortzeko. Beirate hori barrokoko ohiko elementua da, baina ez da bat ere arrunta horren erabilera Bizkaian. Eskuinaldean San Pantaleonen irudia daukagu, eta goiko aldean Gurutzatua eta Jerusalemeko irudia. Pasa den urtean erretaularen berriztapen lanak egin ziren, eta Mertxa elkartearen lanari esker, eta Bizkaiko Foru Aldundiak eta Leiz Museoak egindako kultura ondarea mantentzerako lanari esker, gaur egun erretaula bere goren aldian ikus dezakegu. Erretaularen atzealdean eskutatuta zegoen gurutze bide bat aurkitu zuten. Gurutze bide hau 14 laminaz osatuta dago, eta guztiak euren jatorrizko markoetan zeuden. Bai markoetan, bai laminetan urtek eragindako arrastoak nabaritu zitezkeen. Lamina batzuk egoera txarrean zeuden, eta kontu handiz egin behar izan genuen lan. Laminak ez apurtzeko. Laminak beren markotik ateratzean 1931ko egunkari baten orri batzuk aurkitu genituen, eta horrek laminen enmarkazioaren data ezagutzen lagundu zigun. Proiektu honi esker naiz eta orain arte ezagutzen ez genituen kontu asko ikasi, ermitak bere misterioak eskutatzen jarraitu nahi du. Batek daki behin norbait benetan ezagutzeko gai izango den.